Beste behin ere, Ibarrako udala egiten ari den arau subsidiarioaren harira antolatu dugu prentsaurreko hau. Askotan atera behar izan du ezker abertzaleak arau hauen inguruko salaketa egitera prentsara. Izan ere, hauen tramitazioa, akats larri, interes pertsonal, presa eta utzikeriaz betetako tramitazioa izan baita. Arauak egiteko behar den ikerketa sozioekonomiko berririk ez da egin. 2002an egin eta epemuga 2012an duen ikerketa batean oinarritu dira. Hau da, ez ditu herriaren beharrak eta errealitatea isladatzen. Legegintzaldi honetan, ezker abertzalea ilegalizaturik zegoela aprobetxatuz, ahalik eta azkarren idatzi nahi izan dituzte arauak. Horretarako, aurreko legegintzaldian onartu ezen eta diputazioak atzera bota zuen arauetan oinarritzeko eskatuz erredaktore taldeari. Honela, arauen idazketa prozedura hilabete desente aurreratuaz. Ibarrako ezker abertzalea prozesu guzti honetatik kanpo utzi dute. Naiz eta azken hauteskundeetan bozka gehien jaso dituen alderdia izan. Herritarren parte hartzea ahalik eta gehiena mugatu dute. Gutxi batzuengana bakarrik jo dute, ordu desegokian deitu dituzte bilerak jendearen parte hartzea zaildoz. Eta bilera bakarra izan da, eragile bakoitzarekin. Landu dituzte arauak Ibarrako ia lursail guztiak eraikigarrik klasifikatzen ditu. Eta honek, herriaren etorkizuneko garapena erabat hipotekatzen du. 30 urte barru, Ibarrari behar berriak sortzen bazaizkio, non eraikiko dira? Aurreko legegintzaldiko dokumentua 30 milioi pesta ordaindu zen, eta ez zuen alderdi guztien adostasunik lortu. Nolatan orduan hartzen dute oinarritzat arau berriak idazterako orduan? Ez dute zerbitzuen beharrik aurrikusten. Aparkamentuen arazoari ez diote irteerarik bilatzen. Ondorioz, ikastola, kulturetxea, polikiroldegia, liburutegia, aurreskola, txikiak geratuko dira eta ezin izango dute herritar guztien beharrak ase. Momentu honetan, arauak onartu dituzte eta diputazioera bidali aurretik alegazioak egiteko epean aurkitzen gara. Aurretik esan bezala, prozedura guztia akatsez beteta dago. Dokumentua bera ere bai. Akatsik larrienetarikoa, dokumentu guztia kontraesanez beteta dagoela da. Alde batetik, udaletik sartutako presaren ondorioz, eta bestetik, arauak idatzi dituen arkitektura estudioaren alperkeriaren ondorioz, 2005an diputazioak atzera botatako dokumentua hartu dute oinarritzat. Honela, orduko dokumentuaren planoak eta fitxa urbanistikoak pixka bat aldatu dituzte, egungo araudira egokitzeko. Lurren klasifikazioa, eraikigarritasunak, etxebizitza libre, VPO eta tasatuen portzentaiak. Baina idatzizko zatia lehengo dokumentutik kopiatu dute zuzenean. Honela, dokumentu guztia kontraesanez beteta dago. Hau honela ikusirik, lotsagarria da Bilboko arkitektura estudio honek egin duen lana. Naiz eta udaletxetik presa sartu dioten, ez dute beraien lana ondo egin. Beren alperkeria dela eta ahalik eta lan gutxien egin dute. Horren ondorio dira dokumentuan dauden akatsak. Lotsagarria da ere, gaizki egindako lan hau Ibarrako udalak ordaindu behar izatea. Lotsagarria da Ibarrak bere zerbitzuak kontratatua dituen arkitekto bat izatea eta honek akats hauek ez jakinaraztea udalekoei arauak plenoan onartu aurretik. Utzi altzaio arkitektoari iritzia emateko aukerarik? Arkitektoaren balorazioaren gainetik jarri aldituzue zuen interes pertsonalak? Lotsagarria udalekoen jarrera, herritaren interesei begiratu beharrean, interes partikularrei begiratzen diotelarik. Hau dela eta, Ibarrako ezker abertzaleak dokumentu honen akatsak salatuz alegazioak sartuko dituela iragarri nahi du. Gure herriaren etorkizunaz arduratzen garelako, herriko beharrak interes pertsonalen gainetik jartzen ditugulako. Arauak bertan bera utzi eta tramitazio guztia behar den bezala egitea exigitzen dugu. Beharrezko diren ikerketa guztiak berriro eginez eta eragile guztiak kontsultatuz, herritarren parte hartze duin eta justu baten bidez.